Medikuen sindikatua eta osasun departamentua ez dira adostasunera iritsi eta greba mugagabera deituta daude gaurtik Nafarroako sistema publikoko 2300 medikuak. Hala ere, mediku horiek guztietatik 203 bakarrik egin diote jarraipena grebari lehen egunean, hau da 9,7%. Medikuen sindikatua minoritarioa da sektorean eta gainera osasuneko mahai sektoriala eta mahai orokorra saihestu nahi dute. Modu horretan, gobernuarekin adosten dutena zuzenean aldizkari ofizialean argitaratu dadin. Gabon, gaurtik datorren asteazkenera arte greban izango dira Bizkaiko zahar etxeetako langileak, elak deituta lanuztea, gaur abiatu du sindikatuak Bilbon manifestazioa eginez goizean, Eusko Jaurlaritzaren egoitzatik Bizkaiko Foru Aldundikora. Beharginek salatu dute negoziazioak etenda daudela eta gainera egoitzetako prezioak igotzean gezurretan aritzea leporatu diete. Enpresei erosa ahalmena ez galtzea, gaixo dauden lankideak hasieratik ordezkatzea, ratioak handitzea, enpleguak egonkortzea, lanaldi osoak areagotzea eta kontziliaziorako neurriak jartzea eskatzen ari dira. Gaur berriro beste 8 egun greba ingo ditugu gaurtik aurrera, egia esan orain arte 21 daramagu erantzunik gabe patronaren partez eta jaso dugun berria izan da gutunen bidez kuota igoera, usuarioei gainera egotzita soldatan igoera bat, negoziazioaren bitartez. Hau da, hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du 6,5 edo 10 baten tartean igoera eta 300 euro hilean. Gainera, egotzita langileen hobekuntza batera dala, eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Ekonomiarekin lotutako beste gai batzuei eduta berriz, Eusko Jaurlaritza osatzen duten bi alderdiek, EAJak eta APSek iragarri dute hartu emanak abiatu dituztera zerga sistemaren aldaketa bat adosteko. Ohar bateratu bat argitaratu dute alderdiek eta bertan adierazi dute progresibitatea handitzea dela helburua, euskal gizarteak aurre egin beharko dien erronkei erantzuteko. Bi alderdien esanetan, 2013an adostutako erreforma eta 2018an onartutako doikuntzak hartuko dituzte abiapuntu gisa. Eta mai gainean euskal erakunde guziak erronka potoloak dauzkagu, demografiari dagozkionak, digitalizazioari dagozkionak, ekonomiaren iraunkortasunari, enpleguari edo ingurugiroari, eta hoiei modu egokian erantzuteko fiskalitate egoki bat edukitzea tresna garrantzitsu bada. Alderdien arteko negoziazio honetatik ateratzen den edozein erabaki izan beharko dela gero behar bezala idatzia arau foralen bitartez foru aldundietan eta gero arau hauek onartuak izan behar dutela 3 lurraldeetako batzar nagusietan eta beraz logikoa da pentsatzea udal eta foru hauteskundeen ondoren sortuko diren erakunde berritu horietan hartuko direla honi buruzko neurriak. Zerga sistema erreformatzea aspaldiko eskakizuna da, oposizioak behin eta birritan eskatu baitie Eusko Jaurlaritzari eta foru aldundiei sistema berrikusteko eta aldatzeko. EH Bilduk esaterako fiskalitatearen gaia maigainean jartzea galde egin zion Jaurlaritzari aurrekontuen negoziazioan eta norabide aldaketa errotzeko eskatu. Elkarrekin Podemosek ere zerga sistemaren inguruan marra gorririk gabe negoziatzeko eskatu zion, aldiz PP Ciudadanosek kontrako norabidean egin zituen proposamenak, arintze fiskal bat eskatuta. Bere aldetik, Unai Urruzuno EH Bilduko mahai politikoko bozeramaileak agerraldia egin du goizonetan Bilbon zerga erreforma izpide. Bat egiten dugu, EAJak eta PSek iragarritakoarekin esaten dutenean aurretiaz lehenik eta behin egin behar dela balantze bat, aurreko erreforma fiskalaz, horretan ados gaude, balantze hori ere hainbatetan eskatu dugu, hainbat lekutan eskatu dugu, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Legebiltzarrean, eta momentuz balantze hori ere ez da inondik ageri. Inondik ageri. Eta importantea da egitea. Orduan, uste dugu, atzoko iragarpen honek, guztia guzan da, badituela, zantzu asko esateko, esan dugun bezala, gaudela,
hauteskunde kanpaina batetako ekimen baten aurrean. Carles Puigdemonten estradizioa ukatzeko arrazoiak mugatu ditu Europak. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak ebatzi duenez, Batasuneko estatukide batek ezin dio uko egin beste kide baten euroagindu bati, frogatu ezean, azken horrek sistematikoki urratzen dituela eskubideak. Avui continuarem lluitant, però és veritat que la lluita es va aclarint. I avui hem consolidat coses que portàvem 5 anys treballant per consolidar i que obre una nova fase. Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu du eta estatutuak sinatu ditu. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena. Arabako mahastia kontseiluaren lehendakariak Emilio Agillok azaldu duenez, izen emateko epea zabaldu dute nahi duten upategiek eta mahastiek zigilu berriarekin merkaturatzeko. Trabajando en un marco descentralizado, tutelado por las administraciones vascas, con la colaboración del Consejo Regulador Rioja. Y que esa es la ambición silenciosa de una amplia mayoría de riojalaves. Lo que llamamos vino de parcela, ¿no? Entendemos que cada parcela tiene su peculiaridad y da sus vinos diferentes. Hego Euskal Herritik irten edo pasatzen diren ibilbide luzeko autobusak doakoak izango dira gaurtik aurrera. Ibilbide luzeko lurreko garraioaren prezioetan dauden desberdintasunak berdintzeko dekretu bat onartu du Espainiako gobernuak. Eta haren bidez, hemendik aurrera autobusak ere doakoak izango dira. Izan ere, Renfeko aldiriko zein ibilbide ertaineko bidaiak doakoak dira duela hilabete batzuetatik, eta horiek erabiltzen duten antzerako sistema aplikatuko da autobusetan ere. 20 eta 75 euro bitarteko fidantza bat ordaindu beharko dute bidaiariek, eta apirilera arte 12 bidaia edo gehiago egiten badituzte bueltatu egingo diete diru hori. Eta otsailaren 25ean egingo da 40 minutu rock bagatoz badatoz lelopean, eta Eskabidean taldeak sortu du 40 minutu rock jaialdirako abestia entzun. Bizkaiko metalaren hitzarmenaren negoziazio mahaian gehiengo sindikala osatzen duten sindikatuek, hau da Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek euren afiliatuen batzarrak egin dituzte gaur bertan, Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako proposamen berriari babesa eman diote. Patronalaren inmobil urrean borroka sindikala, gure erosteko ahalmenaren defentsa, urriaren 27an eta 28an. Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikalak asanblada ezberdinak egin ditugu gure ordezkariekin eta militantziarekin, eta oniritzia eman diogu. Lan eta enplegu sailaren bitartekaritzak aurkeztutako azkeneko proposamenari.
baina inork ezin du ukatu mahai gainean dagoen proposamena bakarrik dituela aurrera pausuak eta hobetzen dituela Bizkaiko Metaleko langileen lan baldintzak eta bizi baldintzak. Argi eta garbi utzi nahi dugu, greba egunei esker eta aurrera eramandako negoziazio gogorrari esker Bizkaiko metalgintzako langileen eskubideak eguneratu eta hobetuko direla. Labeko militantzia harro dago egindako borrokagatik eta harro dago ze borroka horren ondorioz gaurko proposamena dago mahai gainean. Dugu zelan antolatzen garen, guk eduki buruz argi daukagu ez dala nahikoa eta hortik aurrera ikusi beharko da beste aldeak, beste bakatrona, beste sigiratu zelan baloratzen duten eta hortik aurrera gu ere kokatu beharko gara eta egon beharko gara guri jendeak. Nafarroara salto. Nafarroako medikuen sindikatua eta osasun departamentua ez dira adostasunera iritsi eta greba mugagabera deituta daude. Gaurtik, Nafarroako sistema publikoko 2.300 medikuak, hala ere, mediku horiek guztietatik 203 bakarrik egin diote jarraipena grebari, lehen egunean hau da, 9,7%. Bai, Nafarroako medikuen sindikatuaren greba gaur hasi da, Nafarroako gobernuak eskatutakoari uko egin diote, izan ere nahikoa ez dela esaten dute eta bere horretan jarraitzen dute. Hala ere, goizean goiz ez da elkarretaratzerik ez mobilizaziorik egon eta normaltasuna nabari da hemen Nafarroako ospitaletan. Ez dira adostasunera iritsi osasun departamentua eta Nafarroako medikuen sindikatua. Eta greba mugagabera deituta daude gaurtik Nafarroako sistema publikoko 2.300 medikuak. Hala ere, mediku horietatik guztietatik 203 bakarrik egin diote jarraipena grebari lehen egunean, hau da 9,7%. Medikuen sindikatua minoritarioa da sektorean eta gainera osasuneko mahai sektoriala eta mahai orokorra saihestu nahi dute. Modu horretan gobernuarekin adosten dutena zuzenean aldizkari ofizialean argitaratu dadin. Asteartean Nafarroako gobernuak asmo handiko eskaintza egin zion sindikatuari greba eragotzi nahian. En relación también con atención primaria, se acuerda un máximo de 32 pacientes día por facultativo y 12 minutos por consulta presencial. Proponemos eliminar la exclusividad, pero manteniendo la incompatibilidad. Hay que subir las retribuciones. Creemos que es importante mejorar las condiciones y las retribuciones de los médicos de Navarra. Baina sindikatu ultrakontserbadoreak osasun departamentuko ordezkariekin biltzeari uko egin zion azken bileran eta kontraproposamen bat helarazi zion gobernuari. 1.000 euroko soldata igoera nahi dute hilean eta ez 400 eurokoa departamentuak proposatu bezala. Eta ohartarazi dute hori bermatzen duen akordioa parlamentario bat egon arte ez dutela greba bertan bera utziko. Horretaz gain foru gobernuak esklusibotasuna kenduko lukete, baina trabak jarrita sare publikoan eta pribatuan aldi berean aritzeari. Eta esklusibotasuna erabatez ezabatzeak are gehiago urrundu ditu aldeak. Alor pribatuan mediku gisa jardun nahi dute eta hori egiteko batera ezintasunagatik egun jasotzenen ordainsaria galdu gabe. Confiamos que desde el comité de huelga con el que mantenemos una línea de diálogo abierta y constante se pueda valorar este esfuerzo y entre todos demos pasos que nos permitan acercar posturas y lograr un acuerdo positivo para el conjunto, como ya están haciendo, por cierto, la mayoría de las comunidades autónomas que están llegando a acuerdos para no convocar la huelga en muchos casos, en otros para desconvocarlo. Grebak irauten duen bitartean osasun arreta bermatu nahi du gobernuak, eta zenbait hitzorduetan atzerapenak izan daitezkeen arren, berehala hitzordua berreskuratzeko deia jasoko dute kaltetutako pazienteek. Nafarroako medikuen sindikatuak deituriko grebaren harira kalera atera gara herritarren iritzia jakiteko ikusi. Bai, atzentzun nuen, eta ni badazpada deitu nuen telefonoz, ez zita bat neukan orduan, badazpada, bai. Ez dut asko entzun, ez da gize errebindikazio klasa daukate, ez dut asko entzun, baina, bueno. Pero aquí en Pamplona sí se nota.
te nota un poquitín, que hay que ayudarles. Bai, zer badakit, bai. Bueno, ez dut idearik, benetan. Ez zait interesatzen, ez da pensatu ere. Uste dut txartzen ari dela, ez da zein dan arrazoia, baina txartzen ari da, bai. La valoro hacia mi parte bien. Yo no he tenido ningún problema con la salud pública, no. Nola ez fa, beti hobetzen alda, bai. Porque donde tendría que haber 5 médicos hay 2. Y no, supongo que con eso no dan abasto a todo lo que nos pasa, porque tienen una simple consulta y te dan cita telefónica para una semana. Sindikatu medikoek osasunbidean deitu duen greba hitz egin dugu Imanol Carrera, LAB sindikatuko kidearekin. Tamalgarritzat jo du sindikatuaren eta Nafarroako gobernuaren azken egunetako ikuskizuna eta nabarmendu du gobernuak jendartearen aldarrikapenen aurkako norabidea hartu duela. Sindikatu medikoen aldetik eta Nafarroko gobernuaren aldetik ikusten ari garen ikuskizuna esan behar dugu tamalgarria dela, ez? Eta zoritzarrez ikusten ari garea nola eskuinean kokatzen den lobby baten presioaren ondorioz, gobernua mugitzen ari dela justo gizarteak aldarrikatzen duen kontrako norabidean, ez? Esan behar dugu sindikatu medikuak mailaren gainean jarri duen aldarrikapena erabat korporatiboa dela, izaera ekonomikoa soilik hartzen duena. Bestalde, pentsio erreformaren kontra milaka pertsona kalera atera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan, manifestazio jendetsua egin dute, erretreten erreforma injustu hau erretiratu lelopean. Otsailaren 6an, hasiko da pentsio erreformaren eztabaida Frantziako asamblean, eta otsailaren 7an eta 11an protestek jarraituko dute. Pentsio erreformaren kontra milaka pertsona kalera atera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan manifestazio jendetsu egin dute erretreten erreforma injustua hau erretiratu lelopean. 17.000 lagun inguruk egitasmoa gaitzetsi dute sindikatuen arabera. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat, eta gaur ere nik uste dut jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Sindikatu eta eragile sozialek erretiro hartzeko adina 72 urtetik 74 atzeratu nahi duen Elisabeth Borne lehen ministroaren erreformari ezetz esan diote. Bien bitartean, Bornek dio pentsio hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negoziazina dela. Horrez gain, pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Astelenean, heldu zen pentsio reforma Frantziako asamblera eta otsailaren 6an hasiko da eztabaida. Hala, pentsio reforman eragiteko beste 2 greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek, otsailaren 7irako eta 11irako. Macronen gobernuaren hitzetan gaur egungo pentsio sistema defizitarioa izango da hemendik urte batzuetara, eta horrek justifikatzen du erreforma egin behar. Hala ere, sindikatuek diote egungo sistema osasuntsu dagoela. Ikusita erreforma hau, egin nahi duen erreforma hau erabat injustua dela eta erabat antisoziala dela. Bada grebez gain urrengo egunetan mobilizatzen jarraitzeko borondatea erakutsi dute sindikatuek. Importantea da kalean egotea ere. Ikusi behar da, hemendik aintzina ere nola jarraitzen duen dinamika honek, mobilizazio eta greba egun hauek, baina nik uste dut era batera edo bestera zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Gaurtik datorren asteazkenera arte, greban izango dira Bizkaiko zaharretxeetako langileak elak deituta. Lanuztea gaur abiatu du sindikatuak Bilbon manifestazioa eginez. Bizkaiko zahar egoitzetako langileek 8 eguneko greba deialdiari hasiera eman diote. 2 urte terdi baino gehiago daramatzate soldatak eta lan baldintzak izoztuta, eta hori salatzeko kalera atera dira. Dagoeneko 21 greba egun egin dituzte elak dituta, baina patronalaren erantzunik ez dutela jaso hartarazi dute. Egia esan, orain arte 21 daramagu erantzunik gabe patronalaren partez, eta jaso dugun berria izan da gutunen bidez,
kuota igoera, usuarioei gainera egotzita soldatan igoera bat, negoziazioaren bitartez. Hau da, hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du, 6,5 edo 10 baten tartean igoera, eta 300 euro hilean. Gainera, egotzita langileen hobekuntza batera dala, eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Langileen hitzetan, egoitzek tarifetan aplikatutako igoerek etekin gehiago baino ez diete eragin enpresei, zerbitzuaren kalitatea eta lan baldintzak prekarizatzearen kontura. Bizkaiko Foru Aldundiak diruz hornitzen ditu egoitzak eta horregatik erantzunkizuna eskatu diote. Guretzat publikoa izan beharko litzateke zerbitzu bada eta ez du egiten. Halere, behin dirua eman da, kudeatu behar duzun zerbait da, ezin duzu utzi eta alde batera utzi parte hartu gabe, ez? Jaurlaritzak zerbitzu minimoak ezarri arren, sindikatuaren esanetan lanuzteak jarraipen zabala izan du. Zerbitzuen sektorean arazo asko ditugu, zerbitzu minimoa jatze dizkiete oso altuak eta hori kontutan izan da, jarraipena normalean ona izaten ari da. Protestek jarraituko dute eta otsailaren 8 arte egunero mobilizazioak egingo dituzte Bizkaiko zahar egoitzetako langileek. Bestaldetik, Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata gordina 1.080 euroko 14 ordainketakoa izango da urten. Guztira, 15.120 euro gordin dira urtean, alegia txikipenak eta kotizazioak kontuan hartu gabe. Iaz, 1.000 euroan zegoen eta Espainiako gobernuak 8% igotzea erabaki du Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin bildu ondoren. Les anuncio que vamos a aprobar una nueva subida del salario mínimo interprofesional del 8% para llegar a los 1.080 euros, tal y como hemos acordado con los sindicatos. Bestalde, Kataluniako buruzagi independentista erbesteratuek bide berriak erabili beharko dituzte espainiaratuak ez izateko. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak atzo eman zuen epaileak esartzen duenez, ezin izango dira babestu Belgikako justiziak orain arte eman dituen argudioetan. Avui continuarem lluitant, però és veritat que la lluita es va aclarint. I avui hem consolidat coses que portàvem 5 anys treballant per consolidar i que obre una nova fase. Debe interpretarse en el sentido de que una autoridad judicial de ejecución no dispone de la facultad de denegar la ejecución de una orden de detención europea basándose en un motivo de no ejecución que no se derive de la decisión. Espainiako Kongresuan gaur zuen bilera herritarren segurtasunerako legea erreformatzeko lantaldeak eta batzarrean onartu egin dute bide ematea erreforma hori zehazten duen txostenari. Ezezkoan zeudenean artean RC zegoen eta azkenean talde katalan horren boto aldaketak ahalbidetu du txostenak aurrera egitea. Orain, barne batzordera helduko da gaia eta asmoa da otsailean eramatera osoko bilkurara.
korapilo nagusienak 4 dira, alde batetik gomazko pilotak, bestaldetik desobedientzia, 3. dira errespetu faltak, eta 4. dira kanporaketak batez ere Zeutan eta Melillan. Puntu horiek bozkatu dira, baina zoritzarrez ez dago akordiorik, eta hain justu dira puntu horiek gure ustez kaltegarrienak direnak lege honetan. Gurera bueltan, Etxerat elkarteak jakinarazi du Jesus Mari Gomez Ezkerro euskal presoa baldintzapean aske geratu dela. Gomezek 75 urte ditu eta horietatik 22 egin ditu espetxean. 2019ko apirilean bete zituen zigorraren 3 laurdena. Gomez 2018ko azaroan leku aldatu zuten Teixeirotik Bilabonara, Asturiasera. 2021ko irailean berriz 3. gradua onartu zioten eta Euskal Herriratu egin zuten. Ordutik Iruñeko espetxean bete du zigorra. Eta Barakaldoko udalak salatu duenez, asteburuan eraso homofobo bat izan zen herrian. Udalbatzarrak erasoa gaitzetsi du eta babes adierazi dio biktimari. Azaldu dutenez, erasoen aurkako mahaia ere bildu da gaur eta gertatutakoa salatzeko elkarretaratze batera deitu dute biharko, arratsaldeko 6etan herriko plazan. Eta gaiz aldatuta Bizkaia eta Kantabrian egin asmo zen maila proiektu eolikoa atzera bota dute. Trantsizio ekologikorako ministerioaren ingurumen kalitate eta ebaluazioko zuzendaritza nagusiak ingurumen inpaktu negatiboaren adierazpena egin du. Bizkaia eta Kantabrian egin asmo zen maila proiektu eolikoa atzera bota dute. Trantsizio ekologikorako ministerioaren ingurumen kalitate eta ebaluazioko zuzendaritza nagusiak ingurumen inpaktu negatiboaren adierazpena egin du Kantabriako Guriezo eta Castro Urdiales udalerrietan eta Sopuerta, Galdames, Muskiz eta Abanto Zierbenan kokatutako maila parke eolikoaren eta haren ebakuazio azpiegituraren proiektuaren gainean. 11 erosorgailuko osatzen dute proiektua eta ingurumen azterketa egin ostean ondorioztatu dute litekeena dela horrek ingurumenean eragin kaltegarri nabarmenak eragitea eta proiektuaren atzean dagoen Capital Energy enpresak ez lukela behar besteko bermerik izango ingurumena behar bezala babesteko. Gainera erosorgailua jarri nahi diren parkea ekologia, ondare eta paisaia balio handiko eremu batean dago. Ingurumen faktore kaltetuena faunarena dela adierazi dute eta zehazki hegazti taldeena. Izan ere proiektua arriskuan dauden hainbat espezieren banaketa eremuan aurkitzen da, baita hegazti kontzentrazioan eremuetatik hurbil ere. Horrek zuzenean izango luke kalte eragina batez ere sai arrearengan eta sai zuriarengan, desagertzeko arriskuan baitago espezie hori. Bizkaiko Foru Aldundiaren dekretuak dio sai zuriaren eremu kritikoen inguruan 10 kilometroko erradioan parke eolikoak instalatza saiestuko dela. Testu inguru honetan Bizkaiko Foru Aldundiko Natura Ondarearen Zerbitzuaren eta Kantabriako Gobernuko Biodibertsitate Ingurumen eta Klimaldaketaren zuzendaritza nagusiaren txostenak proiektuaren aurkakoak dira. Ildo horretan Trantsizio ekologikorako ministerioak ez dio ingurumen baimenik eman. Zaldibar argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5ean Eitzagan. Otsailaren 6ean 3 urte beteko dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. 3 urte betetzear dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. 2020ko otsailaren 6ean milaka tona lur eta zabor amildu ziren Berte Recycling enpresa kudeatzen zuen zabortegitik behera. Luiziak arrastaka eraman zituen Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran langileak. Beltran oraindik lurrazpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Amiltzaren ondorioz gainera diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Oraindik arrakala nagusi da eta gertatutakoa antzuranez erortzeko Zaldibar argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5ean Eitzagan. Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak exigitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatuko dute.
Eguerdiko 12:00 ekingo diote ekitaldiari eta arratsaldera arte musika emanaldia, loro eskaintza eta hitzartzak izango dira Itzeagan, Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze langileak oroituz. Atzera begira jarri Zabortegia 2011an hasi zen hondakinak jasotzen eta 35 urtez betetza aurreikusten zen, 2056. urtera arte. 2012an 185.000 tona hondakin jasotzetik 2018 eta 2019an 500.000 tona baino gehiago jasotzera igaro zen. Urte horietan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hondakin gehien pilatu zuen Zabortegia izan zen. Zaldibarko hondamendiaren harira 2 auzi ireki ziren, bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik ireki zuten, eta Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Donostiako Añorga auzoaren eta Lasarte Oria herriaren artean dagoen Belartza goikoan, 200.000 metro karratutik gorako azalera duen industrialde bat eraiki nahi dute. Proiektuak hasiera batean zentro logistiko handi bat aurreikusten du eta zati handi bat Amazon multinazionalarentzat izango litzateke, Aritzalde kolektibo ekologistaren arabera. Donostiako Añorga auzoaren eta Lasarte Oria herriaren artean dagoen Belartza goikoan 200.000 metro karratutik gorako azalera duen industrialde bat eraiki nahi dute. Proiektuak hasiera batean zentro logistiko handi bat aurreikusten du, eta zati handi bat Amazon multinazionalarentzat izango litzateke, Aritzalde kolektibo ekologistaren arabera. Hasiera batean Amazonek Oiartzunen eraiki behar zuen zentroa, gerora bertan behera utzi zuena. Orain Donostiako Belartza goikoan sortu nahi duten makropoligonoan kokatuko den susmoa dago herritarren artean. Baina multinazional horrez gain, beste enpresa batzuentzako tokia ere izango da. Pabilloiak, denda, gasolindegi bat eta hotel bat aurre ikusten dira. Duela hainbat urte sortu zen auzia da hau. Izan ere atzera begira jarriz 2016an legez kanpoko arroka isurketa bat egin zen, baina enpresak eta udalak ez dute kendu. Mercadonako eta McDonaldseko obretan 150.000 metro kubiko harri inguru isuri ziren. Handik 3 urtera Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak isurketa hori legez kanpokoa zela egiaztatu zuen. Hala ere enpresak entzungor egin die beti udalaren eskaerei eta isunei. Ildo horretan udalak ere iragarri zuen hondakinak kenduko zituela, baina ordutik material gutxi atera dutela esan du Aritzaldek. Are gehiago kolektibo ekologistak uste du harri horiek etorkizuneko industrialdean erabiliko direla. Gaineratu dute proiektu hau Donostiako saltoki txikientzat mehatxua izango dela, baita ingurumenarentzat ere. Aitor Urresti EHUko energia berriztagarrietako irakaslea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bere esanetan parke eolikoen arloan instituzioek erabaki dute ezerrez erabakitzea eta dio hori erabaki politikoa dela. Herritarren jokabidez ere mintzatu da eta nabarmendu du teoriatik praktikarako pauso ez dela askotan egiten eta hori arduragarritzat jo du. Ja, azken aldia, alde batetik, orokorrean ez, mugitzen ari gara, alde batetik krisialdi klimatiko bat daukagu, gainera, gaur egun baita ere azken urte terdian krisialdi horri, krisialdi energetiko bat gehitu zaio, eta jakindakiguna da irtenbidetako bat energia berriztagarrietatik etorri behar dela, ez? Orduan, lan hori, ibilbide hori egin behar dugu, baina momentuz oso geldogoaz, instalazio gutxi daukagu, bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroako kasuan parke eoliko asko eta daudenez, egoera ez da horren kaskarra, baina noldik ere lan asko egiteko dago, eta une honetan nolabait gatazka dago ereduan, hau da, energia berriztagarriak zelan ezarriko diran. Makroparke batzuen bidez egingote diran, edo tokian toki, bakoitzak behar duena ekoiztuz, autokontsumoan, komunitate energetikoan, eta guzti beste egitura desberdin baten oinarritukote da. Eta hor dago gatazkoitzea. Statkraft enpresaren proiektuaren hasierako musika interesgarritzat jo du Urrestik, baina nabarmendu du albiste negatiboak jasotzen ari dela proiektua. Egia da, hasieran albiste entzun genuenean,
Nire erantzuna izan zen, hor erdian, ez? Hau da, alde batetik interesgarria zen musika oso interesgarria zen, ez? Parte hartzea, proiektuan baita ere parte bat, inbertzioaren parte bat baita ere sozializatzeko prezeuden, gardentasuna, egia da momentuz lortu duguneko gauza bakarra izan dela gardentasuna, baina gardentasun horrekin bat ikusi dugu, adibidez parte hartzearen parte bat ja ukatuta dagoela, zeia lekua erabakita dago, makinen tamaina, makinen zenbatekoa, beraz, hor parte hartzerako leku gutzia gelditzen da, ez? Sozializazioarena, ikusi behar da, zen parte bat irekitzeko prezeuden, baina enpresa bat sartu da, eta agian enpresa horrek parte hartze sozializazio da inbertsioaren parte gehiena berak eroaten dago eta ez bertan bizi diranak, ez? Hor ikusi behar zenolako ibilbidea daukan. Baina egia da hasierako musika oso politia zala, baina gero benetan hau zelan gauzatzen da ikusten duzunean, gero eta albiste negatibo gehiago ikusten ari gara. Urrestik gaineratu du merkatu elektrikoaren prezioaren igoera Ukrainiako gerrarekin lotu dutela hainbatek, baina igoera hori aurretik zetorrela adierazi du. Hori horrela azpimarratu du merkatu elektrikoa guztiz berregin behar dela eta egoera zaurgarrienean dauden herritarrak babestu behar direla. Bueno, autoelektrikoa une honetan, ibilgailuetan, bereziki pertsonetan, baina baitere merkantzietarako distantzia laburretan, azken milakoa aipatzen dana, eta aukera bakarra gaur egun elektrikoa da, hidrogenoa asko aipatzen da, baina hidrogenoak oso eraginkortasun txikia dauka, energia asko sautzen da, eta beraz ez doka zaintzurik. Eta orain, zalantza da, zelan lortu aldaketa hau, eta bereziki zelan lortu jendeak ulertzea, kotze pribatu bat eukitzea ez dela inongo eskubide bat, nolabaiteko privilegio bat dela, eta hortik beraz eredu aldaketa bat planteatu behar dugu, ez? Hau da, bakoitzak bere kotze propioa ez dauka zertan euki beharrik, nik nire kotze daukat eta denboraren baia gehiengoa, ez dakite, uneko 80 geldirik dago, ez dauka zentzurik olako modelo batera, olako eredu batera lotzea eta nolabait eustea, ibilgailu partekatuetara joan behar gara, baina haratago hirigunetan aipatzen dugunean, bereziki motorizatuta ez dagoeneko ibilgailuak edo garraioa erabili, hau da, oinez, bizikletaz, olako sistemak erabili, ez? Hori izango da benetan, nolaiteko iraultza bat suposatuko duna. Zelan egin hori, ia da, helburu argi daukagula, abia puntua baita ere, eta tartean zer egin ez da bat ere erraza, ez? Gaiz aldatuta AHT-ak Euskal Herriko giza aztarna zaharrenak eta Plistozenoko fauna aztarnak dituen leze txikiko bazuloa birrindu du. Arrasateko leze txiki aitzulora sartzeko ohiko pasabidea harriz estalita aurkitu du espeleologo talde batek eta barrualdea abiadura handiko trenaren tunelak erdiz-erdi zulatuta. Euskal Herriko historia aurreko aztarnategi garrantzitsuenetarikoa da leze txiki. Gizakiaren aztarnarik zaharrenak aurkitu dira bertan. Espeleologoek gogor salatu dute gertatutakoa, AHT-ek leze txikin egindako kalteak salatu ditu EH Bilduk eta babes bereziko kulturondasuna dela ohartarazi du. Dutan izan da, bai kobasuloa, bai eremua, bai bailara, izugarrizko arkeologia potentziala duen eremua izan da, argitu beharreko kontu baten aurrean gaudela. Horregaitik, EH Bildutik ekimen ezberdinak abiatu ditugu, esaterako galdera ezberdinak erregistratu ditugu instituzio ezberdinetan. Ezamen soka bat botata, hemen egon da kriston derrumbia. Aurrean ikusten duzu ez da apresiatzen da, baina hori da tunela pasatzen da leze txiki barrutik. Atxetian tunela. Egon da gainera kriston harri jauzisa eta tunela itxen dabitzen bitartian eta leze txiki, kobiako zulu bat eta pota dago. Arabara salto urtarrilaren 21 Arabako mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena.
Urtarrilaren 21 Arabako Mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Espero zen baino askoz beranduago izan da. Izan ere, urriaren amaierarako aurreikusita zegoen Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartea bilera batean biltzea, kontseilua osatzeko eta estatutuak sinatzeko. Aurrera pauso hori beharrezkoa zen aurtengo uzta Arabako Mahastiak zigilu berriarekin merkaturatzeko. 2022ko urrian Eusko Jaurlaritzak onartu zuen behin-behineko baimena. Horrekin, zigilu berriaren alde dauden upategiek, euren ardoa Arabako Mahastiak izendapenarekin merkaturatu dezakete, baina soilik estatuan. Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako Mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena. Trabajando en un marco descentralizado, tutelado por las administraciones vascas, con la colaboración del Consejo Regulador Rioja. Y que esa es la ambición silenciosa de una amplia mayoría de riojalavesa. Arabako Mahastia Kontseiluaren lehendakariak, Emilio Agillok, azaldu duenez, izena emateko epea zabalduko dute, nahi duten upategiek eta mahastiek zigilu berriarekin merkaturatzeko. Lo que llamamos vino de parcela, ¿no? Entendemos que cada parcela tiene su peculiaridad y da sus vinos diferentes. Hala ere, merkaturatzeko mugak ez izateko, Europatik behin betiko baimena ailegatu behar da. Hala ere, Abrak maiatzean egin zuen eskaera eta oraindik ez dute erantzunik jaso. Beraz, momentuz eta ezusteko horik ez badago, aurtengo uzta Arabako Mahastiak izendapen berriarekin salduko da estatuan. Eta kulturarloan 2023 urte honetan zehar Mari de Jon konpainiak eta 2 kolektiboak batera bide bati ekitea erabaki dute. Datorren igandean otsailaren 5ean Barakaldoko antzokian esna estreinatzera eramango dituena. Ikuskizun berri honek dantza eta antzerkian hasten ditu eta ez du testurik. Esna da bi konpainien arteko lehen lankidetza eta dantza garaikidea txikientzako ikuskizun batean sartzera ausartzen den euskal proposamen bakarrenetakoa da. Obra hobeto ezagutzeko Jokin Oregi daukagu pantailaren bestaldean. Gabon, Jokin. Kaixo, zen moduz. Bueno, esna antzerkia eta dantza uztartzen dituela esan dugu, koreografia ere Eba Guerrerok egin du, interprete oso onak dituzue. Zer ikus dezakete esna ikustera gerturatzen direnak? Hain zuzen ere, zuk esan bezala oso interprete bereziak ditugu, dantzari finak, nik uste dut hor puntan dauden bi dantzari direla, Denis Martinez, Kubatik etorria, baina ja Bilbon bizi dana eta gure artekoa dana, eta Olaia Baie bertako gabe bai, biak dira, biak ala biak oso dantzari finak, eta prozesu hasi genuenetik konturatu ginen euren artean sekulako kimika zegoela, lehen aldia zen elkarrekin lan egiten zutela, eta gauza ederra sortu dute batez ere eurek, eta gure laguntzarekin, ezta? Nolakoa izan den zuzen ere ikoizpen edo sormen prozesu hori? Guk ideia bat geneukan, aniztasunaren inguruan, hausnartu nahi genuen, edo, behintzat hori izan zedila, abia puntua, eta batez ere aniztasuna baina esaterakoan, norberak, edo guk bakoitzak barruan dakaguna, ezta? Kanpora begiratu gabe, barrura begira jarri gara, eta hori izan abia puntua. Eta behin historia pixkat, ideia pixkat zertu genuen, borobildu genuenean, hortik hasi ziren ensaioak eta improvisaketak, eta musika, joan zen, nire Alberdik egindako musika, etortzen hasi zen, eta ja forma ematen hasi ginen. Zer esango zenukezu, zer da, produkzio honen berezitasun handiena? Hain zuzen ere, zuk aipatu du bezala, dantza garaikidea ero pixkat, familia osoari hurbiltzeko zer bada, aukera bada, eta
autu bada. Bi talde gainera, lehen aldiz, elkartu gara, dos kolektibokoak, Eba Guerrero eta Jemima Kano, aditua dira, dantza lanetan, eta gu ostera, beste mundu batetik gatoz, antzarki egiten dugu, keinu bidezkoa, eta hor badago plastizitatean eta badago elkarlan bat, eta bien ustarketaren emaitza da ikusiko duena jendeak. Esan dugu lehenago ere, Maride Jon haur eta gaztentzako arte eszenikoen sari nazionala jaso du. Zein da apustua konpainia moduan? Gure apostua sariak sari beti izan da ganorazko historioa kontatu ahal izatea. Aukera hori baliatzea, guk nahi duguna, edo gure ikuspegia nolabait, ez dut estaliko hori, eskutatuko, publikoari eskaini, ezta? Ahalik eta modurik ederrenean. Eta oso kontziente gara zaila dela, lan asko egin behar dela, baina horretan tematzen gara eta formulazio berriak eta asmatu nahian ere biltzen gara ikasteko, beti garelako ikasten, ahalik eta lanik ederrenak eskaintzeko. Hori da, gure helburua da, ahalik eta lanik ederrenak eta guk adibidez esango dizut, ateratzen geranean oholtzara eta emanaldi bat hasi aurretik, partaideak elkartzen gara eta elkarri esaten dugu zergatik gaude hemen, ezta? Zergatik gaude hemen, eta esaten dugu, importantea delako. Eta ideia horri jarraitzen diogu. Eta esna produkziora bueltan, Jokin, Barakaldon ez ezik bestelako antzokietan ere egingo duzue bira, ezta? Bai, lotuta ditugu hainbat leku Euskal Herrian, batez ere hemen hasiko dugulako bira, gero baina badakagu beste zita importante bat, guretzat Xixonen, feten jaialdia dago, eta, programatzaile asko hurbiltzen dira, eta horrek ahalbidetzen du gero, lan eukitzea, ezta? Hori da gure irtenbidea eta ogibidea, plazaz plaza joatea eta gure lana eskaintzen. Eta, aukeratuak izan gara parte hartzeko hor, eta izan daiteke aukera poli bat, gero saretzeko, ez da. Jokin, gertutik jarraituko ditugu ematen dituzuen pausu guztiak. Zorte hon eta mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuei. Eta aurrera jarraituko dugu, izan ere Euskadiko filmategiak, Euskal Emakume zinemagileak liburua aurkeztu du. Zinemagintzan funtseskoak izan diren emakumei buruzko hainbat saiakera biltzen duen liburua da, hain zuzen ere. Kultura eta hizkuntza politikarako sailburua, Pilar Rodríguez, liburuaren koordinatzailea eta Deustuko Unibertsitateko irakaslea, Isabel Ergera, zinemagilea eta liburuaren azalaren egilea. Askok bezain parekidetasun eskasa izan du. Eta kiroletara salto, Arabako Foru Aldundiak Pablo Laso Saskibaloi jokalari, ohi eta entrenatzaileari emango dio aurten urrezko domina. Ramiro González ahaldun nagusiak adirazi duenez, bere bilbide osoan transmititu dituen balio pertsonalak eta kirol balioak aintzatetsi nahi dituzte.
Elite en una ciudad pequeña. Mis recuerdos, obviamente, de Vitoria son siempre muy buenos porque al final siempre que voy es como volver a casa. Osasunak badaki zein diren Atletikek aurkako kopako finalerdietarako ordutegiak. Joaneko partida martxoaren 1 izango da, asteazkenean gaueko 9:00 Sadarren eta itzulikoa apirilaren 4 asteartean gaueko 10:00 San Mamesen. Beste aldetik, Bartzelona eta Real Madrilen arteko finalerdiak izango dira, euskal talde bat egongo da beraz, halabeharrez kopako finalean. Eta Arabara bueltan Altzania mendikluba Araian jaio zen elkartea da eta zenbait helburu ditu hala nola mendizaletasuna eta ingurumenak gizarteari hurbiltzea. Antolatzen dituzten ekimen guztien artean azpimarratzekoa da Araiako Mendi Festivala. Hori buruz eta Arabako mendizaletasunari buruz hitz egin dugu López de Ipinarekin. Ikus dezagun sakonean. 2014an jaio zen Altzania Mendi Kluba eta bi ekimen ospetsuengatik ezaguna da, Mendi Festivala eta Mitzarro lasterketa. Araian, Azparrenan kokatzen den udalerrian aurkitu dezakegu kluba eta bere eskaintza. Zonaldeak badu sarma propioa mendiz inguratuta dago, besteak beste aratz ikusi dezakegu oso hurbil. Hemengo inguruan, aratz inguruan eta Altzaniako mendietan asteburoi hurbiltzen da jende pilo bat. Hortik atera dira, hor daukagu Juanito Jarzabal, daukagu Pou Anaiak, daukagu Baio, eta pilo bat jende baita, ezaguna eta ezaguna ez dena baita. Gero, Arabaldean ere, Gorbeia, gero joaten bazara hegoalderuntz, hor daukazu el Palomares, bai? Endira joateko baita. Gero adibidez eskalatzeko baita dago, hainbat leku, hementze bertolako egino, gero joan zaitezke, Atauri, joan zaitezke, dago gune pilo bat, bai? Ondo jakitean nora zoazen, informatzea, ibilbidetaz eta denak, neurtzea zure indarra, joaten zaren lekura jakitea ber, egin dezakezun, bai ibiltzeko, bai eskalatzeko, bai edozein disiplina bat praktikatzeko. Meteorologia baita, importantea da, materiala, betikoa, hori da oso importantea. Datorren urtean egingo dugu ja 10. urte horrena. Eta zera baten, sortu genuen kluba, batez ere eta, hemen ez da inoiz egon benetako klub bat eta orduan gauza da, hemengo zonaldea ikusita, zenolako baliabide, mendiko baliabideak eta naturalak dituen, zerbait sortzea da. Eta honekin batera baita, dinamizatzea pizka bat ere, herriko bizitza baita, beti izan dugu hori helburu baita. Eta batez ere baita ere, hemengo ingurune naturala kanporatzea baita, erakustea jendeari. Hori zen batez ere, nik gogoratzen ditudan hasierako helburuak. Gu zentratzen gara, batez ere eta hemengo jardunaldiak, festivalean, eta baita ere egiten dugu maiatza ekainen aldean hor Mitzarro bira. Hori izango da gure
gure froga edo gure ekimen estrella, vamos. Da mendiko lasterketa baita ere antolatzen dugu horrekin batera martxak, gero baita, horrekin batera baita, pues bueno, ja hori izaten da ja, bai hemengoentzako eta bai kanpora begira, eta ja, da lasterketa ja, ez hemengo jenderi baizik eta kanpoko jenderi baita. Baita hemengo irterak, herrientzako irterak izaten da, pues, Araetzeko igoera, gero baita elkartzangara klubeko baita 31ean, abendura 31ean baita, Umandi Normagaletan baita, pues, un poco salida sozial urtekoa eta, gero Nordic Walking baita egiten dugu, urtean behin. Aipatu dugunez, mendi festivala oso ezaguna den ekimena da, izan ere 11. edizioa antolatu dute aurten. Hasiera batean, 2012an, ez zuen Altzania klubak antolatu. Eta lehenengo 2 edizioak udalerriko 2 lagunek antolatu zituzten, Angel Gordo Barbado eta Álvaro González de Alaiza. González de Alaiza zendu zen eta 2021etik aurrera festivalean omenaldia egiten diote. Mendiaren inguruan dauden edo egon daitezken disiplina desberdinak, ez da bakarrik adibidez horrelako ekiltaldietan beti joera izaten da, goi mendira, 8.000koak eta gu beti dena izaiatu gara modalitate desberdinak. Bai goi mendiak, jakina, gero eskia, baita mendi lasterketak, bizikletak eta mendiak eta abenturarekin zerikusia duten aktibitateekin. Hori beti izan du gure zaguarri bat. Alberte Ñarrategi, Aletzikon, Oiane Kortazar, Maiora etorri da, Juan de Nazar etorri zen, Juanito de Arzabal, atal berria, herriko txokoa, bai? Ateratzeko baita, hemengo jendeak egiten ditute edo egin ditzaketen gauzak baita, bai? Bai, azken zian mendiko munduan, bai? Hortik aurrera urtero beti ateratzen da zerbait. Ez bakarrik ezaguna dira, ez bakarrik ospetxo dira, baizik eta azkenean nolako festival baten ere jendea bilatzen duena da atzaldea ondo pasatzea. Hemen urbiltzen dira, irauten du, gehien izaten da ordu eta erdi edo, eta orduan da azken finean pasatzealik eta hobenen, bai? Orduan, etor daiteke adibidez oso pertsona ospetsu bat ere gauza kontatzera, baina ez badu konektatzen jende hor ikusleekin eta ez dago. Eta etorri da jende xumea baita kontatzera bizikletako gauzak edo kainoiak kontatzera eta nik uste kalitaterik aldetik ez dakit, baina da konektatzea, hori nabaritzen. Alto zerain, Arrabarroko Garendok oso oroimen hona daukagu berataz eta, bai? Eta hemen azparrean baita. Bitxia da zen Albertok lehenengo festivalean parte hartu zuen, egoratzen naiz, oraindik antolatzen lehen nintzen, bai, etorri nintzen ikusle modura. Eta hori elkartu hemen, zinema horretan agian sartzen dela 100 piko pertsona, 10 pertsona besterik egin den. Gero, bueltatu zen, ondo goratzen banaiz, 2016an, beste hitzaldi bat ematera, eta hor bete zen, aretoa eta. Eta aia tamalez gero urrengo urtean jazen hil zenean, bai. Oso pertsona maitatua leku guztietan. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan esanezin taldearen inork entzuten ez gaituenean abestiarekin agurtuko zaituztegu, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte.